solasaldiaren hasiera emango dute Javier Ruizek bere artikulu batean, lidergo kontzientearen inguruan idazten duen artikulu batean aipatzen duen esaldi batekin hasiko dut. Lidergoa prozesu bat da, ez soilik individuala, kolektiboa ere. Sistema osatzen dugun eragileen arteko harremanetan oinarritzen dena. Lidergoa beraz, eragileen arteko harremanetan oinarritzen da. Eragileak eta harremanak. Nolakoak dira harreman horiek, nola gauzatzen dira, nola egituratzen dira. Hemen ditugu sistema horren parte diren eragileak, nolabait, sistemako aktore printzipalen ordezkari gisa edo etortzen direnak. Politikariak erdigunean, eskubialdera herritarrak, nolabait herritar antolatuak, elkarteetako ordezkariak direlako eta ezkerraldean teknikariak. Politikarien artean ditugu, lehen Mikelek aurkeztu dituen arren, Ana Azkoitia, Azkoitiako alkatea, eta Igor Enparan, Hondarribiako alkatea. Teknikarien artean ditugu Miren Arbelaitz, Gipuzkoako Foru Aldundiko gobernu ona eta herritarren partaidetzako zerbitzuko teknikaria, eta Xier Baglieto, Asteazuko partaidetza, aniztasun gazteria eta berdintasun teknikaria eta liburuzaina. Eta elkarteen artean ditugu Maite Azpiazu, Oinarriko elkarteko kidea, eta Asier Zinkunegi, Dardar elkarteko kidea. Esan beharra dago, jardunaldia baino lehen, eragile bakoitzarekin aurre gogoeta saio bat egin dugula. Aurre gogoeta saio horietan, nolabait lidergo partekatuaren inguruan gogoeta egin dugu. Eragile bakoitzak lidergo partekatuaz zer ulertzen duen jaso dugu. Eta gaur, solasaldi honetan, gogoeta horiek dakarzkite ordezkari hauek plaza honetara. Saio horietan jende gehiago parte hartu du, baina nolabait beraiek dira bolondrez gisa, o beraiek dira ordezkariak gogoeta horiek plaza honetara ekarriko dituztenak. Saio horietan guztira 52 partaidek hartu dute parte, saio batekin zen politikariekin, beste bat teknikariekin eta beste bat elkarteetako ordezkariekin. Beraz, ez dira neurri eta doinu librean guztiz jardungo, nolabait ordezkari gisa datozelako, gogoeta saio horietan politikarien izenean, teknikarien izenean eta elkarteko izenean ordezkari gisa datoz. Ez dira neurri eta doinu librean jardungo, baina bai esango diegu lasai, beraien hitzez, azaltzeko han agertu ziren ideiak. Indar ideia haiek dakarzkite, baina nolabait lasai sentitzeko beraien modura azaltzeko ideia horiek. Hasi baino lehen, azpimarratu nahi dugu ere urrats honen garrantzia, ariketa hau elkarrekin egiteak duen potentziala nabarmendu nahi dugu. Gaurko ariketa lehen hurbilpen bezala ikusten dugu, gaia sakonetik lantzera eramango gaituena, datozen egun, aste, hilabete eta segurunek urteetan. Eta nola ez, gogoeta saioetan eta gaur hemen zaudeten nahi eskerrak eman, zuen ezagutza, esperientzia eta bizipena gure eskurra jarri duzuelako, eta jarriko duzuelako, eta ausardia heldu diozuelako botatako erronkari, ez? Orduan, pixkat solasaldiak izango du 3 bloke. Lehenengoa izango da, bakarrik ezin dugu, bidea elkarrekin egin behar dugu. Bigarrena izango da, boterea partekatzearen inguruan. Eta 3. izango da, non jarriaziak zer ureztatu behar dugu. 3. horretan, pixkat lidergoa partekatuaren ezaugarri ez jardungo dugu batez ere. Arraunean, batera egiteko nora iritsi nahi dugun jakitea ezinbestekoa dela, edo norabidea argia eta partekatua izatea garrantzitsua dela, azpimarratu duzu saioetan, iparra markatuta izateak nolabait, nora joan argitzen duelako, ez? Udalok, beste batzuk baino gehiago, norabidea edo estrategia markatzen duzue, eta zer nolako udalerria eraiki nahi duzuen, lantzen duzue, zuen agintaldi planen bitartez, eta horiek nola partekatu edo nola eraikitzen direnaren arabera ere, esan daiteke norabidea partekatuagoa dela edo ez. Hala ere, norabidea argiagoa izan edo ez, helmugara iristeko ere, arraunean batera nola egin
nola egingo dugun jakitea ere garrantzitsua dela azpimarratu duzue. Helmugaz gain, bidea ageri da. Bidearen nolakotasuna eta bidea elkarrekin egitearen garrantzia aipatzen duzu, zuetako bakaitzak. Zuetako bakoitzak bakarrik ezin duelako. Nola egingo dugu elkarrekin? Orduan eskatuko dizuet, elkarrekin arraun egite hori, nola bisualizatzen duzuen, zuetako bakoitzak eta elkarrekin arraun egiteko modua nolakoa den. Elkartetatik hasiko gara, elkarteon kasuan, elkarrizketarako gaitasuna eta bidearen norabide bikoitza azpimarratu duzue, udaletik elkartera eta elkartetik udalera, edota beste modu batera nitik gurako urratza ematea. Naiz eta, aipatzen duzuen, elkarrizketa hori emateko mugak agertzen diren. Eskat garatu ezazue idei hori. Bueno, egunon, eta eskerrik asko, mai inguru hontan parte hartzera gonbidatzeagatik. Ariketa hau egin genuenean elkarteen foroan, guk lidergo partekatuarena horrelaxe irudikatu genuen, ez? Nolabait, nitasunetik gutasunera jauzi egite batekin. Elkarteak herritar antolatuak gara, eta behar zehatz bat modu kolektiboan eskuratu ahal izateko sortuak izan gara. Orduan, oso ohituta gaude gurean lan egitera, ez? Arlo konkretu batean edo proiektu konkretu baten aritzera oso ohituta gaude. Eta igual, egin behar dugu hor ariketa bat, begirada pixkat altxatu, begirada zabaldu, eta kontzientzia hartu behar dugu elkarteak ez garela zerbait isolatua. Elkartea kokatzen den komunitate horretako parte garela kontzientzia hartu behar dugu, eta komunitate horretan egon daitezken bestelako elkarte edo instituzioekin batera, komunitate horren ekosistema soziala osatzen degula, eta denon artean osatu behar degula komunitatearen gutasun hori. Karo, gutasun horren eraikuntzan parte aktibo izan ahal izateko elkarte hori hiru behar azaleratzen zitzaizkigun behin eta berriz oso modu argian. Eta batetik zan espazioak, denborak eta sinismena. Gutasun hori eraikitzeko elkartopatzeko espazioak behar ditugulako. Deitu nahi dezuen moduan, foro, elkargune, topagune, mai, arlokako mai, nahi dezuena, baina elkar ezagutu behar gara eta elkarri kontatu behar diogu zertan aritzen garen. Ze hor hasiko bai gara identifikatzen zertan eraiki ditzakegun elkarlanak. Gainera behar dugu denbora espazio horiek konfidantzazkoak bihurtzeko eta benetan hor proiektu partekatuak sortu ahal izateko. Guk bai uste degulako lidergo partekatuaren prozesu hau praktikan proiektu konpartituetan gorpuztuko delako. Hau da, hasieratik elkarrekin pentsatu, planifikatu, kudeatu eta baloratuko ditugun proiektu komunitario horietan. Eta honetarako noski sinistu egin behar dugu. Batetik elkarteok sinistu behar dugu, bagarela nor, administrazio publikoarekin parez pare elkarlanean aritzeko, badaukagulako ezagutza bat oso praktikatik, oso terrenotik, herritarrekin dugun gertutasun horretatik akumulatu deguna, eta hori, gu iristen garela administrazio publiko batzutan iristea zaila egiten zaion txoko hietara, orduan hori badala ezagutza oso garrantzitsu bat, lortzen badegu administrazio publikoarek baliabideekin eta boterearekin osagarritzen, hortik kriston sinergiak atera daitezkeelako. Eta aldi berean, administrazio publikoak ere aitortu behar digu elkarte hori bagarela nor. Bagarela interlokutore balidoak ariketa komunitario hau beraiekin batea egiteko. Eta nolabait izango litzateken ideia da, elkarte gintza eta administrazio publikoa bihurtu behar garela aliatu. Eta aliatu bilakatzeko derrigorrez elkar zaintza eta elkar aitortza bat eman beharko direla. Eta lehen galdera honekin amaitzeko azken ideia bat jarri nahiko nuke mahai gainean, eta da, nola iraunkortzen ditugun denboran espazio eta proiektu partekatu hauek. Ze batzutan, gehiago edo gutxiago, erresago edo ez, baina asmatzen dugu espazioak sortzen eta proiektu konpartido horiek sortzen. Baina gero benetan zailena da hauek denboran
iraunkor bihurtzea, ez? Eta horretarako uste dugu baliabideak behar diela, baliabide asko, eta juridikoki bestelako forma batzuk bilatzen hasi behar garela. Hau da, horrelako proiektu partekatuak edo komunitarioak ezin dira egon urteko diru laguntza bat emango digutenaren menpe edo ez menpe, edo ziklo politiko bat aldatzen denaren menpe edo ez menpe. Behar dugu iraunkortasuna eta egonkortasuna benetan hori partekatua izan dadin. Eta horretarako, uste dugu administrazio publikoari dagokiola bestelako forma juridiko batzuk probatzen ausartzea. Izan lankidetza hitzarmen, bazkidetza egitura publiko komunitario, hor zirrikitu batzuk irekitzen hasiak bagaude, eta uste dugu buru belarri hor sartu eta horiek arrakalatzeko momentua dela, ez? Benetan nahi baldin badegu gai hauek plano diskursibo batetik, plano praktiko batera jauzi egitea, hau beharrezkoa izango delako. Eskerrik asko. Teknikarion kasuan, aipatzen duzu, naiz eta norabidea edo estrategia argia izan, askotan programa edo plangintzetan aurreikusi gabekoak egitea tokatzen dela. Herria eta herritarren beharrak nolabait biziak direlako eta moldatu egiten direlako, ez? Eta hor, zirrikituak bilatu behar izaten dira eta teknikariak batzuetan ez du argi izaten zer egin. Teknikarien saioan hiru gogoetan nagusi edo planteatu genitun, eta nik uste batez ere guri egokitzen zaigun rol hortatik, bisagra rol hortatik zehatu genuela, ezta? Alegia etxe barruan eta erakundea eta herritarren arteko lotura zera hortatik, ez? Orduan, alde batetik, bai ikuste genuen, ez? Nola, lidergo partekatuak nahi baldin baditugu, behar dugun norabide partekatu bat, eta baita ere bidean nola egingo dugun partekatua izatea, ezta? Eta hau askotan agintaldi planak, agintaldiak hasten dianean, agintaldi plan horiek konpartitzeko tarteak hartzen dira, udal batzutan, baina gero nola egiten zaio horri jarraipena, nola partekatzen dira balio horiek, zelan egiten da partekatua izateko, eta horren garrantziaz hitz egiten genuen, ez? Alegia, bai plana eta bai estrategia eta balioak konpartituak izatea, politikari eta teknikarien artean. Eta ikuste genuen gero hau erakunde txikienetara, udal txikienetara jotzen dugunean, askotan oso modu informalean gertatzen dela, ez? Ez dagoela hain esplizitatua askotan edo agintaldi plana, edo estrategiak, edo jarraipenak, eta horrek nolako eragina daukan, ez? Teknikoen lanean edo lidergo konpartitu horiek sortzerakoan, ezta? Bigarren gogoeta bat, bazan teknikarion zereginaz sortzen ziren zalantzak edo guri gerorri sortzen zaizkigun zalantzez, ez? Alegia, zein da gure lana? Eta hor dikotomia bat planteatuko genuke, ez? Ez dela dikotomia, baina badaukala hortik, ez? Alegia, alde batetik badago politikariek landutako agintaldi plana, eta hori gauzatzea da gure zeregina, edo herrian eta herritarrek azaltzen dituzten beharrak, ez? Horiek agendara ekartzea da gure lana, ala biak uztartza, ez? Eta hemen pixkat, hasieran Begoñak esan duen jazz orkestaren irudi hori, ez? Nola gea jazz orkesta bat, badaukagu partitura bat, baina batean zerbaitek astindu du, eta horri heldu behar diogu, ez? Eta hori nola gera gai egiteko, ez? Estatikoa dan hori, eta bizia dan hori nola uztartu. Beste ideia bat aipatu dana baita ere, eta guk gurean jasotzen genuna, zan kolaborazioa ez dela ados egotea. Eta honek nolako garrantzia daukan, ez? Ez dugu zertan ados egun, baina kolaboratzeko jarrera bat daukagu, eta horrek erresten du lidergo partekatuak, ezta? Eta beste elementu bat teknikarion errolari dagokionez, edo zereginari dagokionez, bazan, teknikarion rola ez dala erabakiak hartzea. Baizik eta erabakiak hartzeko espazioak eta aukerak eta eremuak sortzea, edo errestea. Hori behar dula izan. Eta azken abiskat malgutas, hirugarren gogoeta zen, malgutasuna, zirrikitua, ez? Eta lotuta dago estrategiaren kontuarekin. Alegia, estrategia bat badaukagu, baina gure lanean eta parte hartze teknikarioi batez ere eskatzen zaiguna da, zirrikituak bilatzea, ez? Nundik, bale,
norabide honetan nondik topatu ditzakegu aukerak. Eta are gehiago, zirrikituak bilatzeko malgu jokatu behar dugu. Eta herritarrekin ari gerenean, are eta malguago, ez? Baina pixkat hor kontraesanak sortzen zitzaizkigun, ez? Ze gertatzen da, pixkat oain Maitek aipatu duen bezala, ez da? Ze gertatzen da, estrategia bat daukagunean, edo helburu bat daukagunean, eta finantzak eta erortzen denean. Edo diru laguntzak urte beterako irauten duenean, eta orduan zuk badaukazu proiektu bat, baina dirua bukatu zaigu. Edo ze gertatzen da, zure erakundeak ez daukanean, gutxi ezten duenean, gure norabidea edo gure jarduna. Edo nola jardun behar du teknikari batek, norbere etikaren kontrako erabakiak daudenean erakundearen aldetik. Bueno, pixkat horreaino, hori etxek izan zean, gure gogoetak. Eskerrik asko. Da politikarion kasuan, ideia nagusi bat azpimarratu zen, bidea nola egin elkarrekin adostu behar duzuela, egiteko moduaren edo lidergo ereduaren oinarri edo marko komun bat eraiki beharraz hitz egin zenuten, prozesu luzea izanik ere, adostasunetan begirada jarri eta horiei balio gehiago ematetik hastea proposatzen duzue. Egunon guztioi, lehenik eta behin, nik adierazi nahi dut xumetasunetik hitz egingo dudala, ez naizelako hemen SR-en eredugarri edo ez ni, eta ez da nire herria ere ez dut uste SR-en eredugarri garenik, parte hartze ekintza komunitario, lidergo partekatuari dagokionez, baizik eta eztabaida batzutan proposatu zigutela parte hartzeko, eta hemen zaudeten beste hainbat ordezkarirekin batera, hausnartzen hasiak garela besterik ez, eta iruditzen zait hemen hitzartze hau proposatu ziatenean, nik lehenengo gauza ere aipatu nuen, eredugarri ez garela hemen esertzen garenok, baizik hausnarketa prozesu batean gaudela, eta beste hemen zaudeten beste zenbait pertsonekin batera egiten ari garela, ez? Izan ere, gauzak egiteko modu berrietan edo ezberdinetan behintzat, dela nik uste dudana hemen hitz egiten ari garena dena daukagu ikasteko. Eta ikasten ari gara, sakontzen ari gara, eta horretarako eztabaida da erabiltzen ari garen metodologia, ez? Eta uste dut oso interesgarria dela eztabaida honetan denok ere parte hartzea, bai politikariak, bai teknikariak, bai herritarrak, elkarteak bereziki, eta guztion artean elikatu behar dugula izan ere gizarte ezberdin bat, gizarte parte hartzaileago bat, gizarte horizontalagoa bat egin nahi badugu, guztion parte hartzea ezinbestekoa da, ez? Eta, hemen parte hartu dugunon artean, herri mota ezberdina gaude, txikiagoak, ertainak, handiagoak, alderdi politiko ezberdinetako kideak hartu dugu parte eztabaida hauetan, eta beraz gizartea bezala gu ere ezberdina gara. Eta gure berezitasunetik lan egiten dugu, gure ezberdintasunetatik lan egiten dugu, baina politikarioen kasuan nik uste dut denon ahotan egon duzela, etortzen garen denbora tarte honetarako etortzen garela herritarren mesedetan aritzera, ez? Eta gure rola bada neurri batean herritarren mesedetan lan egitea, bakoitzak gure herrietan daukagun berezitasunetik, gure elkarte egintzan ditugun berezitasunetik, eta gure udaletan lanean ditugun teknikarien berezitasunetik, ez? Eta horrek eramaten gaitu nahita nahiez, estrategia edo balio partekatu batzuk bilatzera norbera gure berezitasunetik, baina ondorio horretara iritsi gera alderdi edo ordezkari ezberdinetako politikariak eta udal ezberdinetako politikariak, ez? Eta, eztabaidagai izan dugu herritarren partaidetza eta ekintza komunitarioaren sustapena herri ezberdin hauetan, talde politiko ezberdinetako ordezkari hauek bat egiten dugula, bide horri heldu behar diogula, bakoitzak esan dudan bezala gure berezitasunetik, baina denok sinisten dugu bidean, denok sinisten dugu parte hartu behar dugula, hemen elkartzen garenean eta gure kasuan alkate gisa edo herri bakoitzeko alkate gisa, eta baita ere ikusten genuen edo gure hausnarketan atera zena zen gure herrietara edo gure tokiko erakunde horietara eramaten dugunean ideia hau
zailtasunak baditugula bestelako ordezkari politikoekin nola uztartzen dugun ideia honetara bidean bagoa zela, ez? Eta, bueno, egiteko modu ezberdin bada, eta hausnarketa eta sakonera askoko deliberazioak izan behar ditugu, baina gutxienez eta ikusirik gune honetan baditugula ordezkari mota ezberdinek, nolabaiteko oinarri partekatu batzuk, akordio marko bat edo lortu beharko genukela gure udalerri edo gure tokiko erakunde ezberdin horietan helburu honetan lan egiteko egin behar ditugun oinarriak edo akordatzeko, ez? Eta ez gaitezen aritu formetan nola egin behar dugun eztabaidatzen, baizik partekatu dezagun nolabaiteko oinarri base bat, zer egin nahi dugun horretan, nola egin nahi dugun horretan, eta lehen esan dudan bezala dena dugu ikasteko. Eta ikasteko daukagun hein horretan, ezinbestean batzutan aurkituko ditugu biderik egokienak eta beste batzutan ez ditugu biderik egokienak aurkituko. Lehen antzaren irudia aipatu da hitzaldian, baina eske beraiek badituzte mendeetako ohiturak nola egin behar duten ibilbide horiek, migrazio ibilbide horiek, eta gu bide berriak edo nolabait hausnartzen ari gera, ez? Eta akordio marko hori lortzen dugunean, eta naiz eta norabide bat finkatzen dugun, nora heldu nahi dugun, berritzen ari garen bide hauetan ziurrenik ez dugu aurkituko antzarek bezala bide zuzena, baizik batzutan aurkituko ditugu bide malkartsuagoak, maldatsuagoak, ez gera jungo zuzenean iritsi nahi dugun helmuga horretara, baina ez dezagun egin ere gure artean bide okerra, eta hausnarketa noski beharrezkoa da, bide okerra edo biderik zuzenena aurkitzen ez dugun horretan ez gaitezen gure artean ere gatazka batean sartu izan ere ikasten ari gara. Gizarte hobeago bat egiteko sinismena daukagu, norabidea uste dut denon artean finkatu dezakegula, eta oinarri marko horretan lan egiten dugun heinean behintzat ez dezagun oinarria oztopatu edo lertu, izan ere bestela sekula ez dugulako lortuko bide honetan elkarrekin lan egin ahal izatea gizarte bezala. Guk politikario gure aldetik jarri behar dugu noski, erakundeetan jarri behar dugu noski, eta horretarako ezinbestean ere lan egin behar dugu bai teknikariekin eta bai herri eragileekin ere. Eskerrik asko. Boterea kontzeptua zabala da, gutako bakoitza leku ezberdinetara eramaten gaituena, baita txokorik ilunenera ere. Baina botereak guztiok zerkatzen gaitu, guztiok dugulako gure rangoaren araberako boterea. Saioetan, pisu desberdina hartu du kontzeptu honek eta boterea partekatzea hitz egiterakoan, arduraz eta erantzunkizunaz ere hitz egin da. Sistema osatzen duten eragileen arteko elkarrekintza horretan, zer dagokio bakoitzari? Politikariengana zuzenduko naiz berriro. Boterea eta lidergoa kontzeptuak bereizten dituzue, boterea emanda datorren zerbait zela esan zenuten eta lidergoa hartu behar den zerbait dela esan zenuten. Era berean, lidergoa hartzeak boterea partekatzea ekar lezake eta emanda dugun hori beste modu batera banatzea, ulertzea, kudeatzea esan nahi du horrek. Hartu eman horretan, non kokatzen da rol politikoa edo nola sentitzen da? Bueno, egun on guztioi. Guk zaio hartan, zalantzan jarri ez genuena izan zen, eta aho bateko tasuna zeon, herritarrekin jardun beharra geneukala. Baina, baita esaten genuen herritarrekin jardun behar horretan, instituzioi ere bak zegokigula herritarrak ahalduntzea. Eta aldi berean horrek, berarekin dakarrela, bote berea partekatzeko prest egotea. Eta botere hori partekatzeko garaian, baita aterazan, politikariok askotan beldurra sortzen digula botere uste horrek, ezta? Beste ideia bat aterazan azean zan baita, boterea ez dela instituzioetan eta politikariotan soilik daukagun zerbait. Boterea guztiok daukagun ideia azpimarratu zan, ezta? Baina baita, azpimarratu zan, naiz eta denok euki botere hori,
partekatua izate horrek eta partekatua izan behar horrek ere, bakoitzak bere arduratik eta bere roletik erabili behar dula. Osea, danok geure ardurak, bakoitzak bere ardurak eta bere rolak ditula, eta figura baten bakarrek esku ezin dela utzi boterea, partekatu egin behar dela, baina bakoitzak zanetan bezala bere arduratik eta bere roletik. Eta azken kontzeptu bat, eta baita, pixkat jardun genduen, kontzeptuak, zuk esan dezun bezala ez, argitzea ez, ze desberdintasun dagoen, zer dan boterea eta zer dan lidergoa ez, eta zuk esan dezun bezala, han partekatu zana izan zen, boterea emanda dagoen zerbait dala, izateala, eta lidergoa egin behar dala, edo hartu egin behar dala behintzat ez, bi ideia horiek nabarmendu genitu. Eskerrik asko. Teknikarion kasuan, lidergoa boterea kudeatzeko modu gisa azaldu zen, eta egiteko moduekin eta bakoitzari dagokion ardura eta erantzunkizunekin lotua agertu zen. Teknikariok baduzue botere edo ardura nagusi bat, eragiteko gaitasuna. Zerbaitek motibatzen zaituztenean tiratzekoa. Eta zerbaitetan sinisten ez dozuenean, berau geldiarazteko boterea. Izateraino iritsi zaitezkete. Bueno, botereak alergia eta zea ematea omen du, ana, eta nire hola etorri naiz, erdi gaixo. Bai, gure talden, lidergoa atera da boterea kudeatzeko moduarekin oso lotuta, egiten dugun horrekin, egiten ez dugun horrekin, eta egiteko moduei lotuta, eta asko oso zentratuta gure ardura eta erantzunkizunetan nola jarduten dugun. Gure lantaldean hor kokatu genuen lidergoa, eta lidergo partekatu horretarantz, gure buruan oso autozentratua biziko geha, baina oso gure buruan jarri genuen fokoa. Orduan, daukagun eragiteko gaitasun edo ez daukagun gaitasun horretan, bi ideia edo bi norabide hartzezan, ez da baidan, agian hasik ere lehenago aipatu ditu, o ideia nahiko antzekoa da, ez. Ikuspegi horrela baikor batekin, eta demokrazian printzipiotan, eta aipatzen demokrazia plastilina puro bezala, puroa zela eta estiratu daiteken zerbait dela, eta teknikariok badaukagula kapazitatea eragiteko eta bideak bilatzeko, badaukagula eztabaidak zaintzeko, zerbitzuak beste modu batera eramateko, herritarrekin era batera edo bestera harremantzeko aukerak dauzkagula, eta ez dugula zertan beti ikuspegi mugatzaile batetik egin behar, eta esploratzeko ditugula gure esku badaudela eta potentzialidade handia dagoela, dauzkagun ardura horiek beste era batera egiten eta beste bide batzuk zabaltzen, ez? Eta batzutan gotortu egiten gehala, ez? Gure administrazioaren zurruntasun horretan. Orduan, ikuspegi horri ez dakit kontra jarriz edo osagarria dan, baina agertzezan beste bazan, ez? Eta Begoñak hitzeiten izanan burura etorri zaitez, bazegon beste ahots potente bat, etc. Kontuz. Kontuz irrikituekin. Kontuz, ez daukazu uste duzun boterea. Kontuz, ez zaude egiten dezunan lan hori nola interpretatuko da. Kontuz. Orduan, Idoiak egintun teknikarien eragite almen horren irakurketa baikor hortan, omnipotente horretan, badaukagula sinisten balin badego kriston eragina edo gelitzekoan, ez dakita inbesteko haute dan, baina bi korronte horiek behintzat bazeuden, ez? Eta gero, garrantzia handia hartu zuen ere, lidergoaz eta botereaz eginen hortan, ez? Gure ardura eta erantzunkizuna bizitzeko moduan, ez? Pixka bat, eta hor agertzezan nor bere boterean egoteak ze garrantzia zeukan, ez? Osea, zu ondo sentitzea zure boterean jakitea zure boterea zein dan, ondo kokatua egotea sisteman, jakitea zure eragin ahalmena ere nora iristen dan, ez? Eta askotan hori ez dala erreza izaten, eta prozesuak ez direla hain errexak, ez? Ez gaudela askotan beharko genuken tokian, nahiko genuken tokian, edo ez gaituztela nahi, ez? Eta hor badaudela, ez? Norbere boterean ondo kokatuta egoteko zailtasun batzuk.
horrek emozioen kudeaketan eta dakarren guztiarekin, eta administrazioa seguramente ez dela emozioen kudeaketan hola sariduna. Sariak lortze ditu noitakoa. Ordu, bueno, Begoña entzuten ez, autokontentzioa horretan, batzutan igual ez deula asmatzen ere, espazio horretan guztian. Gero agertzen beste ideiatako bazan amets egitea, ikustezan gai hauetan jarduten dugun, bereziki jarduten dugun teknikariok badaukagula gaitasuna, eta beharra amets egitekoa, baina ametsa nekez bihurtuko dela zerbaitetan, partekatua ez balin bada, edo erakundea eta politikoa ez balin bada aldi berean, ez? Behintzat, ez osan, norabide horretan amets partekatuaren behar hori. Eta, Maitek ere aipatu du, ez? Eta Begoñak ere aipatzen du behin da berriz, eta Begoña ere ekarri genuen saio hontara, ez? Zela sinistearena, ez? Eta arlo honetan, seguramente, maila teknikoan beste batzuetan baino gehiago antzematen den zerbait dela, ez? Begoñak esaten du, ez? Que si no crees, no creas, y se te nota. Ez? Teknikarion kasuan ere, hori garrantzitsua dela, eta hori ere atera zen. Eskerrik asko. Da elkarteon kasuan, nabarmendu zenuten, lidergo partekatu bateranzko urratsak emateko elkarteoi, badagokizuela begirada altxatzea. Nork bere zilborratik begirada altxatzea pixkat, eta herri begirada eta ardura komunitariotik jardutea. Baina, matiz bat gaineratzen diozue eta hauxe diozue. Ez gaude liga berean. Ondorioz, erantzunkizunak ezin du maila berekoa izan. Bai, hola da. Aurrea eman gendun hausnarketa prozesuan edo ideia desberdinak aterazian. Batetik, azaleratu zen, elkartegintzan askotan pentsatzen deula, administrazio publikoan dagoela boterea, hoi egin batean hala da, baina guk ere botere bat gorpuzten deu. Eta alderdi horretatik azaleratzen juntzan aldundu egin behar deula administrazioarekin parez pare jokatu ahal izateko. Hoi bai, behin parez pare kokatzen garenean argi ikusten deu, eta azpimarratu nahi deu, abia puntua desberdina izan da, ardurak ezin dutela erabat berdinak izan, nahiz eta proiektuak partekatuak izan. Gero beste alde batetik, elkarteak eginkizun zehatz baterako eta esparru konkreto batean lan egiteko sortu badira ere, edo sortu bagara ere, herri eredu bat sustatzen deula ikusten deu nabarmen. Eta lidergo partekatua hitz egiten haste balima gara eta horretan jokatzen hasi behar balima deu, argi dago begirada altxa behar deula, kontzientzia hartu behar deula, ekosistema batean gaudela, ekosistema horretan saretu egin beharko deu, eta ikuspegi komunitariotik egiten ikasten hasi beharko deula. Ikusten deu, eredu vertikaletatik gatozela, eredu horizontaletara joaten ari garela, eta eredu vertikaletan trebatuta baldin bagaude ere, eredu horizontal hauetan trebatzen joan behar deula, ikasten joan behar deula. Eta alderdi horretatik egiten joan behar deun bide badala. Eta bereziki, agian elkarteak erlazionatzen garenean horizontalki kokatzeko gaitasun hori garatuagoa deu, baina administrazioarekin erlazionatzen garenean nik usten dut oraindik karga kulturalak daudela vertikaltasun horrenak, ez? Eta alderdi horretatik, ahaldundu egin behar degula, kontzientzia hartu behar degula egiten dugun horren balioaz, herritarren begibistan jarri behar dugula egiten dugun horren garrantzia, eta parez pare, jokuan jokatzen hasteko gaitasun horiek garatu egin behar ditugula. Eskerrik asko. Non jarri hasiak, zer ureztatu behar dugu? Lidergoa prozesu kolektiboa dela esan dugu eta jardun dugu elkarrekin egin beharrekoaz, ez? Baina ezin dugu ahaztu prozesu individuala ere badela. Bakoitzak bere barrura begiratzea eragiten duena eta bakoitzak dituen molde eta egitekoetan arreta jartzea eskatzen duena. Zein dira lidergo partekatuaren ezaugarriak, non jarri behar ditugu edo non jarri behar du zuetako bakoitzak hasiak, zer ureztatu behar dugu? Hasiko gara teknikariekin, gero elkarteekin jarraituko dugu eta azkenik politikariak. Guk gurea azaltzen hasi aurretik, nahi ditugu azalpen bat eman nahi dugu. Lanketa hau egin genunean pentsatu genuen, ez? Lidergo tekniko batetik, ondo iten dunak, zeiteu. Eta
Claro, orduan, zerrendatu ditugu. Ez da pertsona bat. Zerrendatu egon guztian norbaiteko ekiko balu, superheroi bat izango litzake. Eta hasitabiok erabaki dugu superheroi izango bagina, teknikari ez ginakela izango. Orduan, uste dugu zerrendatuko ditugun kapazitate horiek, sugerenteak izan daitezkela, baino, tamainan. Eta bestetik, agian azaldu ez, gure taldean teknikariaren profila ikuste zela gehiago, polinizatzaile bezala, ez? Edo erle figura batekin lotzezan. Ez, zehazteakoan emango du nahi handia, baizik eta txikiagoa eta gehiago muitzen dan bat. Eta, pixka pinpinela nahingo du. Alegia, hau ez autoexigentzialako erabili. Ze guk tamainare ez dugu ematen ontan. Orduan, lehenengo, zeratako bat esaten genuen, motibatua izatea, ez da liderra izatea. Kanpora asko begiratzen duen pertsona. Kanpo eta barru mugak, erakunde barrua eta kanpoa, zurruntasunez bizitzen ez dituenak. Eta errez mugitzen dena barruan eta kanpoko eremu horietan, ez da? Ez dena kautiboa bere erakundearekiko. Ez daukana korserik. Askatasuna hartzen duena, ez du eskatu behar. Jartzen du parentesi hartan. Bere lanari balioa eman eta ezagutza transmititzen duena. Transmisioari ematen genioan hemen garrantzia. Entzuten duena. Galdetzen ez duen horregatik ere interpelatzen uzten dena. Alegia, entzuten duen horretan bere burua interpelatzen duena. Aldi berean izan behar dugu antena, repetidore eta konexio eragile. Norberaren botereaz kontzientzia duena eta ondo erabiltzen duena. Ulertuta boterea izatea ez dela txarra, bakoitzak dauka berea bere rangoaren araberakoa. Protagonismoa utzi eta lekua egiteko prest dagoena. Bestea errekonozitu eta aitortzen duena. Besteari bere onena ateratzen eta esploratzen uzten diona. Bisagra lana egiten duena, maila politiko, tekniko eta herritarrekin. Gatazkarekiko ikuspegi eraikitzailea duena. Ez diona gatazkari muzin egiten eta gatazka badagoela jakin eta hortaz jabetu eta ardura hartzen duena. Ilusioa, gogoa eta ausardia duena. Komunikatzaile ona, diskurso argia duena. Erakundean ondo posizionatua dagoena. Pertsonen gaitasunei tokia egiten diena. Aniztasuna irikia dagoena, hasieratik ahots ezberdinei tokia egiten diena. Talde lanean aritzen dakiena. Eta hausnartzeko eta eztabaidatzeko espazioak sustatzen dituena. Kasina. Eskerrik asko Maite. Aldatuko, ze, klaro, era neukan baino. Ez que, klaro, zure elkarteak lan egiten duen herriko teknikaria olakoa baldin bada, hortik 3 betetzen baitu ja, esatezo, eta ez bada, esan nahi dut, zure herriko teknikaria ez badago ilusionatua, ez badago implikatua, ez badu nahi, ez badago motibatua, orduan zer egiten dugu elkarteok. Pertsonaren gain gelditzen da guzti hau. Orduan, bai ateatzen zen, igual, administrazio publikoak birplanteatu behar duela teknikarien lana zein dan. Bai? Zeintzuk diren beraien ordutegiak, zein izan behar duen beraien jarrera, bai barrura, bai kanpora begira, eta nola arindu aldi egun beraien eguneroko lan burokratiko guzti hori, benetan, que se pongan a lo importante. Orduan, horrek eskatzen du aldaketa bat, egiteko moduetan da administrazio publikoaren funtzionamendu ereduan, zekaro ezin du egon, tokatze zaizun pertsonaren menpe. Bestela hoi bai dala loteria bat, bai? Eta guri dagokigunez, elkartei dagokigunez, berriro igual bueltatzen gea ahalduntzearen ideiara, ez?
elkarteetan lan egiten dugun pertsonak, izan voluntario mailan edo langile mailan, ahaldundu behar gea. Eta hori ez da egun batetik bestera gertatzen. Bai, orduan behar dugu elkarteetan lan egiten duen jendea izatea egonkorra. Eta ez izatea pasoko jendea edo asko sarri aldatzen den jende bat. Eta horretarako elkarte baten parte izatea edo elkarte baten parte hartzea zerbait gozagarria edo zoriontasunarekin lotu behar dugu. Bai? Ze jendea eroso eta gustora sentitzen den tokian gelditu egiten da. Eta gelditzen bada, sarea egiten du, ahalduntzen da eta sustraiak botatzen ditu. Bai, eta horretaz gain, harremanak zaindu egin behar ditugu, bai erakunde barruan eta baita kanpoan ditugun interlokutoreekin ere. Eta eskatuko genduke, administrazioa proiektu bat martxan jarri aurretik, begiratzea herrian zer dagoen edo zein dauden, zertan ari diren lanean, nola egiten duten, eta agian lidergo partekatu ez hitz egiten baldin badeu, unea da, zerbait abiatu aurretik, elkarrekin diseinatzen hasteko gauzatu nahi den hori. Bertakoekin era horizontal horretan kokatuta, ez? Lidergo horiek partekatuz eta ibilbide horretan joango gea ikasten egiten eta joango gara gero eta hobetago egiten. Eta horretarako denbora beharko da eta ibilbideak ezingo dueon urteko diru laguntzaren menpe edo aurrean dugun horren pertsona horren menpe, ez? Ibilbideak epe ertainera gutxienez diseinatu behar genituzkela iruditzen zaigu, luzeera begira iristen joateko, ez? Eta, esateko foroan proposamen desberdinetan ari garela lanean, horietako bat prest dokumentua sortzea izan zen, hoi udaletara iritsi arazi gendun, nolabait nahi genulako azpimarratu ze garrantzia duen udale kontzientzia izatea beraien espazioan edo komunitatean ze eragile dauden, jakiteare hori ze garrantzitsua dan, ez? Eta prest dokumentuan oinarrituta urtea amaitu aurretik audiovisual bat sortzen ari gara, baita ere, ideia honetan sakontzen jarraitzeko. Eta aurrera begira ere, hainbat esperientzi pilotu eraman nahi ditugu aurrera, udal desberdinetan, udaleen eta elkarteen nahiak eta beharrak hauteman, eta aurrera begira proiektuak elkarrekin sortzen joateko. Eskerrik asko, politikarien txanda. Bueno, guk teknikariek egin zuten bezala, guk ere lidergo partekatura zabali daun politikari baten ezaugarrietaz aritu ginen. Eta guk listatxo bat egin genuen, batzuk ez dira agertzen, baina ziur nik ere hartuko nituzke. Osea, horiek liderra baldima da, liderrona da, politikaria, teknikaria, elkartekoa, orduan, danak izango liratzeke, ez? Baina bai, premisa batetik partitu gendun, lider mota bakarra ez daula, eta lidergo mota bakarra ez daula, esan duen bezala, ez? Idealak dien baldintza guztiak, doai guztiak pertsona batek ez ditulako. Orduan, batek 3 eukiko ditu hortik, eta moto bateko izango, eta beste batek beste 3, ez da? Bi ezaugarria azaldu zien, nabarmendu zien behintzat aldean, ziela konfiantza eta rol erraztatzailea izatea, ez? Sinistea ezinbestekoa dela, osea, lideraren rola hartzeko sinistea ezinbestekoa dela. Lidergoa egiten eta egiten ez dugun horretan eta egiteko moduetan oinarritzeala. Besteek lider moduan rekonozimendua egitea ezinbestekoa dela, lider bat izateko. Informazioa eta ezagutza partekatzera zabalik egon behar duela liderrak. Entzutea, empatia, konfiantza edo gertutasuna bezalako ezaugarriak izan eta sustatu behar ditu giza honetako lider batek espazio seguruak ahalbidetuz. Eta baita, konplexutasunak kudeatzera irekita egon behar duela. Eta gero beste ideia bat atea zan bukaeran, zala, emozioena. Emozioen kontentzioarena. Komentatu zan, eta atera zan, nabarmen atazan gaina, politikariok ere pertsonak gehala.
eta pertsona gehan enean emozioak ditugula, eta emozio eta emozionalitatera zabalik gaudela, eta han foro hartan berretsi izan, ona zela gure emozionalitate hori ere agertzea, eta ez da hola ez emozionik, eta ez emozio txarrik. Lehen esan da bezala, ez da gauza on bat danantzat eta txarra danantzat. Ona eta txarra oso erlatiboa da, segun zenek begiratzen duen, ez da. Eta emozioiek erakustea norberaren eskure badagoela. Baina, dana gaineratu genuen, ez dagoela politikagintzan zaugarri eta emozional agertzea ez dela ohikoa eta ahultasunarekin lotzen dela. Eta ahalegindu edo hori dana saihezten ahalegindu egin beharko gendula, eta hau batez esan zen, hori hola izanik aldatzeko unea ere bazela. Gehan bezalakoak agertzeko gure eskubidea ere badugula, naiz eta horrek batzutan bere ahultasuna erakutsi. Eta hori izan zen bukaeran, danok izan genduna, hau batez. Eskerrik asko danoi.